Kaixo egunon guztioi, lehendabizi eskerrik asko etortzeagatik. Ointxe bertan gauz ja Soinua Iratzarriko 7. edizioa, egingo dugu ointxe bertan kontzertua, eta posposi gauz batez be hori beraiekin, ikasle guztiekin, egin dugulako abesti hauek, bai konposatzea, eta ikusiko duzue interpretatuko dutela, hasi posposi gauz. Lehendabizi maiozu mesedez txalo bero bat beraiei. Aupa, guardian. Hori da, Xabik esan duen bezala, aurten Soinua Iratzarri programaren 7. edizioa ospatu dugu Irungo Tokialai ikastetxean, musika bulegoak antolatuta. Eta 5 saio ezberdinetan, Tokialai ikastetxeko 5. mailako ikasleekin lanean aritu gara Xabi Rotalea konpositorea, txalo bat Xabirentzat. Xavier Edurne Rodríguez, musikako irakaslea. Eta hirurok, ibiligea beraiekin lanean, hemen atzan dauden musikari zoragarri hauekin, aurkeztuko dizkizuet, biolinean Victor Parra, biolontxeloan Estibaliz Ora, akordeoian Naiara de la Puente, klarinetan Sergio Barranco, flautan gainera gaur etxean, Oiana Jiménez, eta perkusioan Feliz Dibar. Orain entzun dezuen obra Fanny Mendelsonen obra bat izan da, eta gaur entzungo ditugu, ikasleek gurekin batera sortutako obra ezberdinak. Abia puntu bezala izan dugu Irungo herria, Irunen gaudelako, eta horretarako hartu ditugu herri honetan garrantzitsuak edo esanguratsuak diren 4 istorio. Lehenengo taldearekin hasiko gara, 5D klaseko ikasleekin, eta ikasle hauek egin diote San Martzial ermitari omenaldi antzeko bat obrarekin. Beraz, eskatuko diegu ikaslei igotzeko eta txalo bat beraientzat. Suak iztua bagoaz ermitara, inguruko kobazunetan
gaur ikasleek konposatutako obrak entzuteaz gain, 3 duo entzungo dituzue. Lehenengoa orain entzun berri duzuena, Lur Gonzalezen obrak dira 3ak, eta orain gure ikasleekin jarraituko dugu. Hauek 3 gurutzetan dauden mehatze galeriak eta minerala erretzeko laben inguruan hitz egiten duten obra bat indute, 20. mendeko meategien inguruan. Beraz, etor daitezela Irungo mehatzariak, mesedez. 5 klasekoak. Bikotza eskuetan, mehategi berrira abiatzen gara.
Gogoratzen dezuen nola zen orain entzun dugun obraren izena? Oso ondo! Zelako memoria, kaskabarra, oso ondo. Lur Gonzalezena baita ere. Bueno, orain igoko dira 5 ikasleak, eta hauek, hauen obrak hitz egiten du Bidasoa ibaia zeharkatzen duen zubiaz, Avenida zubiaren inguruan, 1915ean sortutako zubia, eta 2021ean itxi egin zutela kontatu digute, baina aurreko urtean berriz ireki zutela, beraz, zubi honi idatzitako obra Avenida Zubia eskainiko digute, gure ikasleek, igo daitezela.
Bueno, azken obrara iritsi gea eta gure ikasleek gure kulturan parte izan den baleen arrantzaz hitz egingo digute hurrengo obran. Beraz, igo daitezela Euskal Balezaleak. Ausartak gara, dago ez itxasora. Gure agurra, eskerrik asko etortzeagatik, parte duzuen guztioi, batez be musikari, untxe bertan dauzkagun ikaslei. Musikariak izan dira musikaileak, Idoia Zurmendiri be, gurekin egon dala banato. Berriz, musikari guztiei, txalo bero bat, mesedez, handia gana. Edurne, dagoena hor. Edurne, etorri gurekin, bai. Indezute kriston lana Edurnerekin baita ere. Eta, bide batez, eskerrak Bakutxa Fundazioari, Musika Bulegoari, Tokialai ikastetxeari, zuen prestutasunagatik, Irungo Udalari, babesle guztiei, eskerrak eta, Gorkari, hemen soinu teknikaria... Eta plazar bat izan da, beraz eskerrik asko.